Herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Nik ikusten dut barnekalde hau, ez? Hemen kokatzen baita, hemen barreatu, espazio hortan baita barreatu libertimenduen ideia, uste dut beharrak duela hori egiten. Egin dut denek bazuten problema bera, nola, zenta iauteriaren garai hori ez da gogoetan sekulan urtzen. Eta adibide gisa, nik badagaza bat biziki markatu ninduena, zen orzaizen egin ziren bi libertimendu juntatuik COVID denboran. Konfinatu ez debekatua zen egitea eta egin zen hori ezkerparetan eta desastre bat izan zen, beraz egan nahi dut iauteri oso on bat. Antxon Luku, berbada hasiko gira hortaik, lehenbiziko gauza, iauteriak hemen Baxena Fajoan, hartzen ditu bi forma, berbada, Santibate eta Libertimendia, hori da, presentatzen alduzu pixkat zer diren eta biak, eta ze txentzu duten biak pixkat? Bai, egan nahi dut, bada gaueko forma bat eta eguneko bat, ez? Eta puska bat egan nezake konparatzen balitz hori toberari, hori sarri barria baita, hasten da beti galagursekin. Egan nahi baita gauaz egina den holako tuta joite gauza batekin. Puska bat festiboa, gauak ekartzen du holako xarma bat, ez? Delako hori puska bat klandestinitate hori eta eta gauza berak gertatzen da, ene ustez edo gertatzen zen, zenta lekukotasuna galditen direlarik, adibidez galagotsak aski sistematikoa ziren, salbu ez zuten ameste irauten ere. Gana dut izaiten altzen, behin iten zutela, bi aldiz iten zutela eta iautz, eta gero baziren izpuran kondatu zautaten, adibidez 3 astez iraun zuten, eta horren ondotik gero muntatzen da zerato bera edo kajusa. Bena, hor konprenitzen da ize, hor eskatzen duela lan biziki gehiago, beraz, helburu desberdina du ere, ez da bakarri jostatze bat, ez? Santibaterekin gertatzen dena, gu luzaz, nola dantzari ginen astapenean, Santibate hori pixkata antzi ginuen, ez? Eta baginakien bazela kantu hori Santibatek handere, bazela kantu hori eta numeit gure obsesioa zen, dantzatik abiatzen girelari, egunezko egitea errameita libertimendua. Galditen delaik eta zaharrer eta sustut herri, Donianetik urrun diren herrietan eta Santibate sistematikoa zen. Eta gu joan girelaik zera ikaslekin arrabultzatu ginuelaik Santibatea, joan ginen lehenbiziko gauza zaharretxeat. Eta hor ziren denak euskaldunak eta bildu zituzten sala batean delako Santibate zelakotz, eta ni harritu nintzen nola ateatzen ziren bersoak, puxka bat duela 5 minutako gauzak zen zituzten jende batzuk ere ez. Nahi dut hor, eta memento batez guk ekonomizatzeko edo aizeago egiteko ikasleekin kendu ginituen bizpairu kopla. Eta trompatzen ziren beti, nahi dut pentsatu gabere, kopla zerrenda hori ateatzen zitzaien naturalki. Horrek zerbait egan nahi du sistematikoa izan dela, kantatu zutela beti, iauteri guziz hori bazela. Eta jokoa zen, biziki gauza simplea da, joiten da etxez-etxe, eta eskatzen da jatekoa, eta hori jaten da. Eta iauteria zen, haragia guti zen garai bat zen, edo partekatu behar zen zentani jende baitzen etxetan, hor egiten zen aseat. Eta zer zen helburua, eta ardu zen aseat, hori zen erantzuna. Eta bestia da, muntatzen zena, ene ustez, lotua da eta pastoralek, maskaradek eta hori ere baute, egan nahi dut,
gazteria duzulaik, orduan... Bestia gana duzu libertimendia? Libertimendia baka, zera gazteria duzulaik, orduan pentsatzen dute batzuk, eta horiek dira euskaltzaleak ene ustez, uai da mementoa. Eta gure egiak baditu, uai kondatzen duten ustez, beren buruan ikusten dute zomat bolan baituzten zomat, eta orduan balio du, eta dantzatik abiatzen zen beti hori, libertimendua inmuntatzea. Eta orduan bersuarien gomitatzea. Eta beraz, jokoak behar dira gaien egiteko, eta hor, petatxu edo, muntatzen da arte drama hori ez, libertimendua deitzen duguna. Eta 20. mendean gauza horik galdu dira, pixkat zepastu da eta zure ustez? Hor, badira aniz gauza erteko. Ene ustez badira lehenik gerlak ez, bat, eta emigrazioa ere bai. Egan nahi baita horrek egiten du emigrazioarekin biziki argi da, etxamendi mintzatu da mentan hor zaizen berriki, eta erraiten du momentu batez esaldi hori egonen zaiburuan, ustez luzaz, errantzuen, etzen deus aipatzen ahal orduko gazte bati Amerika horiek bezik. Egan nahi dut 16-17 urtetan lekutzean nahi zuten ez, eta nik uste dut garai hori aipatzen bali madugu, kalte egin dute, orokorki, dena, bersuaritzari, egan nahi dut gauza hori lekutu nahi zuten ez, bada liburu bat Etxepare Landarretxe hori Jatsuarrak zera publikatu zuen eskoltzalen miltzarrak, iturraldia izeneko zera ez, eta deskribatzen du, ene ustez literaturaz biziki untsa deskribatzen du, zer zen herri bat, Jatsu, kasu hortan, gerlatik landa ez, eta edo paise edo Siberua lekutu behar zen. Nik uste dut hori izan dela, anitz, eta gerlak gehitzen bali madira, Malauko gerlak adibidez, hilditu, bersuari pare bat bali maduzu, eta bat egoiten bale mada Ferdonen, bestiak ez du kantatzen ez. Eta nik uste dut hori izan dela. Eta gero izan da folklorizazio prozesu hori, zera nun dantzak irudiak fornitzen baitu eta bersuak eta zirzilak beraz ez baitira ulertzen, hori ere egin dugu horren ekonomia. Baina gure eta hor ere sartzen gira iauteri orokorrak, egan nahi baita Europaerrak, eta gero ikusten bali madugu gure ikuspegia Euskal Herrian, herri desberdinak baitira proposamenak. Adibidez, xorrotx baten jola ikusten bali mada maskaradan, kantaria izan behar da, gurean bersularia da. Egan nahi baita, untsa kantala ez, bersuak dira onak izan behar. Eta horri lotia da izigarri, egan nahi baita guria da, dantzari talde batek, gomitatzen duela bersuari pare bat. Eta gainerateko guzia lotzen da delako proposamen hori. Hau da gure iauteriaren interpretapenaren definizioa. Da dantza eta bersu. Den gauza. Adibidez, aipatu dituzu zirzilak, erroitara zten alduzu. Nor diren zirzilak ere, beren jola? Zirzilak esplikapenak badira iauteriaren definizioan, ez? Egin dut, ustez, ez da sobera kargatu behar zirzilaren burua hartzeko mementoan. Badakigu jokatu behar duela hankasartzeak egiten dituen bat, antzestu behar duela hori pixka bat ausartzia baitu zozoa delako, ez? Eta ateatzen baititu gauza batzu, eta hankasartze horietaik salatiak dira erran behar ez direnak. Eta horiek dira preseski gaiak. Odean, alegia jeuze da gai arriskutsu bat, botatzea. Eta nik uste dut, izigarri zaila dena libertimenduan gauzitzeko, eta biziki bekan iten da, zenta hori puxka bat, hori da, zera Alexandreren indiak ez, bada helburu bat, eta lortzen dugu alduguna, hori gauzitzea, egan nahi gai ona. Eta behar 6 aldiz, 6 joko badira libertimendu batean, eta batzutan bada bat biziki on, eta beti bersuak dira oso onak ondotik. Eta nomeit ni hasteko banoa libertimendurat, dantzarien ikusteat, eta delako ahantzten ezten bersu hori entzuteko. Ordeon, libertimendia berriz piztu da hemen Donibane Garazin 2006an edo 2007an usteut, eta zepastu da memento horretan, eta zenako berriz hor sortu da?
hori izan zen, nik betidanik gogoan nien, zenta hori behar zela abiatu, zenta ikusten bainuen pixka bat euskal zaletzeko eskola bat bezala. Eta numeit, pixka bat arte forma guziak jarri behitira bere kondu, eta antzerkilariak handira, eta dantzariak hemen, eta bertsuariak han, eta horrek egiten du, ez dutela elgarko gutzatzen, ez? Eta libertimenduak duen abantaila, eta ustez horretako pentsatua izan da, zen preseski abiatzea arragotik, ez? Egan nahi dut denak urtuak direla leku berean, bai. Eta beraz, memento hortan izan zen liseuan nola egan antzerki bat mutatzen ginuen urte guziz. Behar eta horretarazi, zu liseuan zinen, erakasle bezala. Bai, mi liseuan nintzen, Garaziko liseuan nintzen erakasle, eta baginuen hori nola egan ikasgaia zen. Zera antzerkia, eta ordean ziren memento hortan bazuen interes gazten artean, eta orduan pixka bat mendatu zen sobera aniz baziren, eta problema zen, nahi bauzuzuk preski ikasgaia balima da, behar dute rola bat, sobera jipia, egin dut, nahi bauzu norbait formatu, behar dako zu eman zerbait egotzeko, ez? Eta orduan hor sobera ziren eta proposatu nuen preski zaharrener hori egitea beste zerbait. Eta proposatu nuen antzerki irrati bat, ama eskola joa eta egitea txipientzat, edo libertimendua, eta hautatu zuten libertimendua. Eta horren nintzen garraztarraken ikusteat, eta agamuntatzen ginuen gauza hori. Eta azpimarratu nahi dut, desagertua zen, bena etzen desagertua. Hori da biziki zaila konprenitzeko, ene ustez, zenta izigarri hurbiltzen jenden gogoetan, nik adibidez datuak bildu dituztalaik ezkerreskui mintzatuz, hori aipatzen baitzuten guai ikusten dugun bezala, zen behoi urte zuten ozeitolako. Eta orduan, mementua zela hor, adibidez zirtzilak berriz lasatzeko, eta bersu eskolek egin zuten lan handia hor, eta bersuari gaztiak baziren, eta numeit ezartzen alginuen puxka bat adin bereko jende guzia elgarrekin gauza hortan. Eta funtzionatu zen, zek frogatzen dauku funtzionatu zela, zen ondoko urtean berriz proposatu zela, batez baietz, ez? Eta hortik landa hartu indarra hemen Baxen Nafarroan bai, eta beste herrietan ere, eta zendako zure ustez bazen galdera bat, eta aipatzen duzu zerbait egitea eskuaraz elgarrekin, hori da pixkat ere hori zen helburua? Nik uste dut problema beraz zela herri guztietan, eta ene ustez espazio nik ikusten dut barnek alde hau, ez? Hemen kokatzen baita, hemen barreatu, espazio hortan baita barreatu libertimenduen ideia, uste dut beharrak duela hori egiten. Egin dut denek bazuten problema bera, nola, zenta iauteriaren garai hori ez da gogoetan sekulan urtzen. Eta adibide gisa, nik badagaza bat biziki markatu ninduena, zen orzaizen egin ziren bi libertimendu juntatuik COVID denboran. Konfinatu ez debekatua zen egitea, eta egin zen hori ezkerparetan, eta desastre bat izan zen, beraz, egan nahi dut, iauteri oso on bat. Zergatik, zenta hor kaosa dugu egiten, eta etzen haen zuten, lau bersulari baziren, zirtzilak ziren, baizu konfinamendutik ateatzen, beraz, denak ziren, tigreak bezala, eta bazen hori, ez, giro hori iauteria baita, ez, eta nik uste dut hori gorputzetan dela. Egan nahi dut, bada memento hori, lehen urtea hasten zen iautez, eta uste dut, ala dela gure izaitean, ez? Eta hor frogatu zen, behar hori badela zeiten antolatzeko dantzariek, sinurriak bat uste zangoetan, bersuariek behar dute, negutik behar datea, eta uste dut emaiten duela espresabide gune bat, eta pixka bat eskaera bera zen denetan. Eta horrean barreatu da, ez askien ustez,
Zenta badu ere beste gauza bat, ez, uste dut dela transmisio espazio bat. Eta adibidez dantzari baten formatzeko edo zakitze edo bertsuari gazte bat jenden aintzinea eta jeskatzeko eta hori leku ideala dela, zenta han dena izu baita. Eta transmisio hori nola pasten da zuretako egun? Ene ustez hori da pundian ez den gauza eta hori da eztabaidatu behar dena. Egan nahi dut nola inen dugun, nola iten den, nola ikusten dugun formakuntza hori, zer errepertorio behar den, bertsuariek kantatu behar dutenez, txapelketan bezala, edo ez, nori kantatzen duten, ze publiko nahi dugun, adibidez nahi dugunez gauza vertikal bat, egan nahi baita nahi dugunez, Aitatxi plazan, egun hortan jakinez, ez dela egonen, zazpiak arte, atxian zentabadu besteitekoik, erremedioak hartu behartu, uste dut delako jendartean nola ikusten den, ez? Norendako hori giren, gauza hori guzia nori nahi duen plazer egin, gauza horiek direla, eta beti funtsezkoak dira nahi bali madugu jendarte izan. Betiko galdera, tradizioa eta berritzia aipatzen delaik, behar da kuadro bat finkatu, behar dira gauza berriak ere gehitu, adibidez dantza, aipatzuko dugu gero antzerkia, dantza hartuz, behar dira zarri dantza berriak edo zure ustez nola pasten da? Ni uste dut, tradizio eta modernitate horrek ez du gauza hondik egan nahi enetako. Salbu, partitzen bali magira literaturatik, nik uste dut, hemen ez dela baitezpada abiatzen, ez baitugu tradiziorik. Badira liburuak, nola eskolaik ez baitzen, ez dugu kausitu egiten olako transmisio sistematiko bat, eta ez dugu kapitalizatzen olako gozari. Egan nahi dut, tradizioaren kontra ari diren jende horiek, ari dira behen buriari iso, ene ustez. Problema da behar dela. Baina, libertimendia egiten zulaik ez duzu egiten hori tradizioen gaitik. Ari zira orai. Eta ari zira urte astapen untan eta gero bat gogoan. Egan nahi dut, urte astapen da badizu dituzu ideiak eta hori. Egan nahi dut, horaian zira. Ez zira ari, hori iten zen 1900 zutitzen zira hortaz. Ez da problema. Gauza da, nik ez dut uste, adibidez, bolantaren jantzia ikusten duzulaik, ez dut hobetzen alda beti eta luzaidarrek anitz hobetu dute eta egiten alda nahi den guzia, baina ez duzu asmatuko, jendiaren bihotza hainbeste unkitzen duen bat, personai hori baino. Urazen, egan nahi dut gauza bat da, egan nahi dut asmatzen alduzu nahi duzun gauza, mena sekulan plazaratzen bali mauzu gauza bat, ondoko urtean berriz plazaratu behar duzu, egan nahi dut, ez dela egoiten, eta ez da egoiten, ez baitu kausitzen hein berean. Hor da gauza bat. Egan nahi dut, kausitzekotan, iraganak badu importantzia handia, zenta unkitzen baitu etorria. Jenden baitan den gauza bat, bera ohartu gabere, eskualtzalea balimada, bada zerbait transmititu dena gustua, estetika eta aniz gauzak badira horakoak. Eta gero badera bigarren gauza bat, iauteria egina da gaztentzat. Gazte jan nahi dut ez. Eta hor bada zerbait egitekotan eta bertsoak aipatuko ditugu dantza ez aipatzeko, nik uste dut badela oinarri bat euskal zale bilakatzeko ulertu behar dutena, zer den ofizio bat, zer den elgarrekin ari diren bertsolariak, nola funtzionatzen den. Bertsu zaharrak irakurtzen direlarik, ez dakit nik Galerianoaren kantoria adibidez, edo kantuak, hor ikusten duzu zazpigarren bertsua nahiaren dako, edo ez dakitze, horrek bazakin bertsutan. Egan nahi dut, hor bada jendiari kausitzeko manera bat transmititzen baitzen memento batez. Hau eten da orain. Ez padugu atzemaiten leku bat, nun hori berriz transmititzen den. Egan nahi behitazuk ez dakizu deus bertsutan. Zure etxen ez dakite deus. Joiten zira plazat, ikusten dituzu bertsulari horiek, eguerditan konprenitia huzu. Egan nahi dut, bada gauza hori. Gero badira banerak, badira gauza izi errifinak, txapelketan ikusten hori joanen da gio. Eta nik pentsatzen dut errepertorioa delako oinarri hori, hor transmititu behar dena. Eta gero, zinez dantza, zinez gustatzen bazako
bati, joiten balimada ondoko libertimendurat, pesta puxkatiten badu, mintzatzen balimada beste dantzari batekin, ene ustez atzemanen dute beren sorkuntzain egiteko artikulazioa ez. Uste dut, gure, ez da hasi behar puxka bat teilatutik ez, gana dut, eta ikusten dut, nik nahi nuke libertimendia balitz eta ala da Iruñean adibidez Iruñkoko iten baitute, ez du soiten delaik batere eta itxura bera, bakarrik funtzio bera du. Eta inen dute beste bat ainorgan olako, eta ez da estetikaz berdin izanen, baina funtzio bera du. Eta uste dut behar laikela, dela memento bat, urtea untsaztekotan herri guzitan balitz bat, ez? Bere, zera. Antzerkia badu bere importantzia libertimendian. Zuka aipatzen duzu arte-drama, pixkat justu lehenbiziko gauza, zer da diferentzia zuretako arte-drama, antzerkia? Arte-drama hori pastorala aipatuko dut esplikatzeko, ez? Egan nahi dut, beti polemika bada pastorala antzerkia denez edo ez den. Ados, daganendako ala da, eta ez du lehtzen adibidez pastoral idazleak ez baitira antzerki idazleetan kondatuak. Problema antzerki hitza da, bai? Ezenta maskarada bat adibidez antzerki bada dantza. Zergatik, sailkatzen baitugu, dantza ez da antzerkia, antzerkia ez da musika, musika ez da, ulertzen ez. Arte-drama zera, enetako pastorala arte-drama bada. Da, taula gainean edo antzerki forma bat da, bere barne kodeak baititu. Eta libertimendua enetako ala da. Egan nahi dut, ez da dantza eta ondotik bersiak eta horiek dira antzerki beraren personaiak. Eta bada barne kombinazio bat, libertimenduarena dena, eta arte-drama beraz forma bat da. Egan nahi dut, beste batzuk diren bezala, maskarada beste bat da, pastorala beste bat da, eta holako ez, eta asmatzen dituzten horiek beste arte-drama batzu dira, beren barnekodeak baitituzte. Eta nok du preziatzen, hori doi bat ikasi duenak. Parte hartuz, guai ez da zirtzil edo dantzari egon den bakarra ez da, ez baitaki libertimendura joaitia nola funtzionatzen din. Zenta hori behinariz, ikasia dugu, ez du balio ikasi eskola joaitia 3 urtez. Aski da behin parte hartzia eta konprentia dugu. Eta hori, zer den arte-drama hori deitzen alda antzerki nahi bada, salbu sortzen duela delako konfusio hori, ez? Libertimendia, libertate memento bat da, biztan da, eta kritiketzen alda, anitz memento horretan, hori da, eutiriak, azkenean, eta memento bat nun poderea ere kritiketzen alden, ze sartzen alda egun, lehen zen beti hauzapeza erriko historioak eta olako gauzak, egun sartzen alda, ez dakit, Macron, Trump olako gauzak? Gauza da, historio horretan, ze botere guneak ez direla leku berean. Lehen herriak ziren errepublika tipi batzu. Egan nahi dut, bazen hauzapeza, zera, utetxiak eta hori. Eta baziren, klase borrokak barnean, zenta hor badira, pixka bat, zirtzilak eskarniatzen zituztenak lehen, ziren, olentzero, adibidez, zirtzil bada. Ados, eta egan nahi dut, ikaskina da, eta jeusten da, eta hori. Eta neguan, jeusten zen beste kategoria bat, baziren etxiak zuztenak, eta ez zutenak, mutxak, eta ez dakitzez. Eta sozietate hortan zen kritika. Orduan, nahi oso, herri autonomorik badira, egan nahi baita, pixka bat, mintzo behitituzte beren barne aktivitateak eta hori guziamena kasik denetan, otua asmatuz gioz, egan nahi baita nahi balima dugu zerbait egin, ondoko herrian balima da, otua hartzen dugu eta haio iten gira. Egan nahi baita, aixialdiak, bainan lan partzuergoak, eta gauza horiek ez dira bakarrik herrian, beraz, eta ordean herri elkargoa sortuz gioz, herria bada, boterea nunda, boterea bautea horiek, edo pauen da beti. Eta, hortan, hasten balimagira, nahi dut, joko desberdinak sortzen ditu, zenta botere eskala desberdinak direlakotz, ez? Hori, siberotarrek edo maskaradan,
numeit konpondua zen delako zirtzil familien artean. Sartzen dela ikabana, aipatzen du egia. Jiten direlaik bohamiak eta jiten dira bankatik eta hori da Siberotik kanpo, horiek da ez dakitze eta gero badira eskarnia batzu, mintzo dira, haintzat egiten dutela imanexez eta mena hori da, alokutu borik gabe den hizkuntza bitxi hortan, baita jendako, bai gorriaga edo bastangoa edo hori guzia ez. Eta orduan nik uste dut eta aipatzen dute beste zerbait, errabeita kanpoa, beraz urrunago den botere bat, nola pasatu zaien eta hori Trump eta aipatu behar denez, nik uste dut badirela eskalak, eta hortako girela pasatzen leku batetik besteat. Uste dut guai, zailtasuna ez da Trump aipatzea edo ez aipatzea, zailtasuna dela hemengo gaia atzemaitea, unkiko baitu aitatxi. Egan nahi baita balioa ikus dezan plazarat jiteko. Egan nahi baita behar da eremua oipatu eta gero eta zailago da, zenta gazteak ez baitira hemen bizi. Nahi nuke aipatu berriz publikoa zurekin, eta lehenbiziko urtea hemen pastu zelaik eta doni bare garazin, 2006an, 6an edo 7an. Bon, bai. Publikoa ez dakit nola pasatu zen, dena ulertu zin, ze pasten zen, bere aitzinan nola hartu zin lehenbiziko libertimen hori? Nik uste dut izan zela urte hartan plazer handi bat. Jintzen aniz jende, gioztik ikusten ez duguna, eta hemen forman erteko bolantean ikusteat. Hori deitzen dute bolanteta joaitia edo bolantean ikusteat. Egan nahi dut iauteria hori zen. Nik uste dut jendia pixkat argitu zela ere ikusi zituzelaik bertsulari hain gazteak. Egiazki. Ez, eta irratian entzuten dira, mena hor, bakizu ez duzu berdin neurtzen. Gero badira gauzak nik uste dut afinatu baititugu urtez urte, eta adibidez hori da zirtzila eta bertsulariain arteko harreman hori. Eta hori ere biziki lotua baita arte dramari, egan nahi dut zer den zirtzilain jola. Zirtzilain jola da bertsulariak untsakanta dezan. Hori da bere lana, ez? Eta ideki behar dako batea, zera parada ukandezan delako behar diren bertsu horien ateatzeko. Eta hori izigarri zaila da egiteko. Zergatik, zenta beti zirtzila jartzen da bere kondu. Eta bestiari utzi behar lukeena erten du berak. Eta horrean kontatuko du. Eta horrean, astapenean luzeegi egin ginituen, gauzak nahasiz, eta ene ustez gauza hori zaila da. Zer egin behar duen zirtzilak, eta zer ez duen egin behar, teknikan sartzen barka hortan. Baina zinez horrek eskatzen dauku nola egan kasu edo emaite edo pixka bat atentzioa. Uste dut. Eta orduan hori emeki eta oiniz euri jeusala izen ez da uzute janen urtea, mena pentsatzen zela 6 edo 7 libertimendua zen, oiniz ene ustez bertsulariak ez dakit zirenez irriart eta eki bazen erremundegi edo hor izan zen nik badakit pentsatu nuela bemente horretan hau da. Egan nahi dut, hein hori, bertsulariek, zirtzilek egiten baitute izan ziren 3 edo 4 joko ekarri baitzituzten bertsu honak. Eta dantzariak ere indarrian ziren eta senditzen zen dantzan, nola euria baitzen, zirkulua txinpia zen, senditzen zen, etzela lekuik, indarra senditzen zen. Delako udaberriaren metafora hori, eta ernaitu lehia hori, baita denen artean egiten baitu delako gure arte dramaren muina, hor zen, ondoko urtean gutio. Hori erraiteko ez dela kausitzen eta ez duela olako importantziaik. Baina argi izan behar da libertimendu zaleen artean zer den jomuga, zer nahi dugun. Bai. Zu lehenbiziko urtean hor ziren, berriz piztu delaik, gero segitu duzu ondoko urtetan ere, nola pastu da? Bai, gero ukan ditut osagarri historioak eta ordean, memento batez pasatu dut zazpi urte,
kurritu ditu denak, ez? Ikusi ditut, eta gero memento aten buruan, ez dut, ez problemak ondatuko, egan nahi dut, ezin. Eta orokorki joan ez, jaz ikusi dut garazikoa eta bestiak ez ditut ikusi. Baina aintzineko urtetan, Dona Paleo, Makea, eta Bunuze, eta ikusi ditut orokorki. Eta publikoa berriz aipatzeko, eta joan den egunean induzu mintzaldi bat hor Arrosan, eta aipatzen zinuen, eta pastolarako publikoa eganez, autetxi guziak hor zilela, pixkat erraiten den bezala the place to be, eta libertimenean ez da bat ere gauza bera, autetxiak ez dira hor, beste publikoa da, zinez? Hori da, hori zen konpratzeko kabalkadarekin, ez? Aipatu nuen hor, eta behitakit gai hori ateatzen dela zer den difentzia hobedenez kabalkada egitea edo ez, eta nolako historioa. Eta hor gure artean ginen, Arrosan, nahi baita zirtzil eta dantzari eta mundu hortan. Eta beraz hori zen gaia. Gero, ze publiko den, nik uste dut badela aldaketa bat. Prezeski egan nuelaik lehen aldian eta atea zela, garaziko jendea, edo sustut libertimendu herrietatik egiten zen jendea, eta adineko jendea jindela, eta ondotik, emeki, pixka bat, horizontala bilakatu da gehiago, egan nahi dut, hori gertatu da, beste libertimenduak ateatzea ikin, pixka bat, hangoek nahi dute ikusi, hemengoek zer egiten duten, eta pixka bat, bada holako zirzil connection bat. Bada kompetizione pixkat ere? Bada kompetizione pixka bat, ez bakarrik keinuak ere bai, eta behen artean, pixka bat, bada lehia bat, sustut, pixka bat, gazteriak hartu du zirkulua. Eta ene ustez problema tipi bat bada hori, hortan, pixka bat, hori gaiek ere ekartzen dute, diferentzia. Gaiek untsalaz behar lukete zirtzila espazioa da, eta beraz behar tira pixka bat gai guziak aipatuak izan, botere egan nahi dute herriaren baitan dien horiek eta ez, eta hori gutiago unkia da, eta beraz publiko bat, gaiari lotia da publikoarena. Azken galdera bat, pixkat gerua aipatzeko, zuk noloa ikusten duzu, justuki gerua hemen libertimendia eta hemen basen Nafarroan onduko urtetan, bai? Ene ustez, geroa Euskararen problema izanen da. Ze kausituko denez, libertimendu espazio guzi horietan, herri horietan, nun antolatzen baita eta hori Euskarak badu leku. Badu leku zen da jende batzuk etxiki baitakote leku bat, ez? Hor badira, ez dakit ikastola, gaztetxeak, beste gauza batzu, eta egan nahi du zerbait badela, bermatzen baitu Euskararena. Eta nik uste dut hori lotia dela. Bena, jakin behar da ere funtzionatzen dela beste sentsura, egan nahi dut. Muntatzen balimada libertimendu bat, eta libertimendu horrek, egan nahi dut, erakarri dituelari gazte batzuk, ez balimada gai, horien talendu edo horiekin beste zerbaiten egiteko urruna joiten dena, eta hor gogoan ditut bersoak eta antzerkiak eta dantza antzokikoa eta hori ez. Ezpada, egan nahi dut, ezpada labe hori funtzionatzen, eta pentsatzen dut nik hori literatura zentrala dela hor, eta hortan dela jokatuko. Hementik aintzina, guai zer giren gai. Nik uste nuen hasi zela ipuska bat barreatzen libertimenduaren tipo gauza hori, pentsatzen nuen askifite helduko ginela 10etat. Ez gira 10etan. Eta horrek puska bat jangura zinu. Zergatik, zenta 10 libertimendu bale maituzu, baduzu unen beste, dantzari eta zirtzil, eta beraz, egan nahi baita jende potentzial bat beste zerbaiten egiteko ere. Eta uste dut hori buruz joan behar dela,
gauza hori izan behar dela zinez kapitalizatu behar da pixka bat. Egan nahi du egoera fragila dela ere. Arras, hor deus ez da irabazia. Nik kasik buria prestatia dut, zagit, zortzi urten burian behar ba ez da izanen bakarra ere. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euro eskualdeak finantzatua.